Kaixo, egun on guztioi. Eskerrik asko etortzeagatik. Ahalik eta laburren egingo dugu aurkezpena, ze datu askota izaten dira, badakizute. Nik lehenengo aurkezpen txiki bat egingo dut. Aurtengoan neguko planak badauzka berrikuntzak, eta berrikuntza horiek inbertsioetan dira, ez? Aurtengoan Gipuzkoako Foru Aldundiak 6 kamioi berri jarriko ditu martxan neguko planean, hau da 6 elurra kentzeko kamioi berri, 3 Urola Deba zonaldean, 3 gehiago, 2 gehiago Donostia aldea eta Bidasoaldeko zonaldetan, eta 1 gehiago Goierri aldean. Gero bidegik bere rekurso propioak berdinak izango ditu, eta guztira 84 kamioi izango dira elurra kentzeko makinak, alegia. Horretaz gain, honek suposatzen duen inbertsioa dira 300.000 euro gehiago. Aurtengo neguko planak kamioiei dagokionez. Eta horretaz gain baita ere, Andoaingo gure instalazioetan gatz berri bat, deposito berri bat egin dugu. Eta 675.000 eurotako inbertsioa izan da. Beraz, guztira, gatz deposito hau alde batera utzita, guztira, kamioi berriekin 2,8 milioitako kostua izango du aurtengo neguko planak. Badakizue, zifra zehatza ezin da esan gatzaren erabileraren arabera, baina gutxi gora bera 2,8 milioi eurotakoa izango da. Gatzaren biltegi honen inbertsioa kontutan izan da, aurtengo inbertsioak guztira 1 milioi batekoak izango dira. Hau da, 300.000 kamioiena gehi 675.000 ziana gatz depositoarena. Bereziki deialdi bat egin nahiko nuke gaurko egunean. Bereziki kamioilarientzat. Badakizue beste urtetan ere izan ditugula goraberak kontu honekin batez ere portuetan, eta nik uste dut oso garrantzitsua dela bereziki deialdi hori egitea, ezker erraietik ez daitezen joan kamioiak, gainera señalizazioa errespetatu dezaten. Señalizazioa ipinita dago eta hori errespetatu dezaten. Zergatik, ezkerretik joaten badira eta irristatu eta zeharkatuta gelditzen badira, ezin dugulako lanik egin elurra kentzeko makinekin, eta ez da ere larrialdietako ibilgailuek ezin dutelako beraien lana egin. Beraz, hau nik uste dut azpimarratzekoa da. Eta debeku honen kontrola edo ertzaintzak eramango du, beti bezala, ez? Trafiko kontrol guztiak bezala. Nik esango nuke aurtengoan, joan den urtean ikusi genuen elurkotak oso desente jetzi zirela, ikusi genuen aldaketa, azkeneko urtetan aldaketa desentia gertatu zela horri dagokionez, kotei dagokionez, eta egon gara urte guztian pixka bat neguko plana begiratzen, berraztertzen, eta hortik dator, gogoeta horretatik eta berrazterketa horretatik dator 6 kamioi horiek gehitzearen erabakia, ez? Batez ere ikusten duzue, kota 0 edo kostaldean dauden Goierri Bidasoaldea eta Donostia aldean hor jarri ditugu kamioi gehiago, eta indartu ditugu baita ere barnekaldeko, adibidez, Urola aldeko barnekaldeko zonaldeak ere indartu ditugu, Goierrirekin batera. Nik uste dut, hau dala garrantzitsuena, aurtengo neguko planari dagokionez, baina baita ere esan bukatzeko, ez bakarrik kamioilariak, baizik eta gidari guztiek, ibilgailu guztiek, ibili behar dutela kontuz ezkerreko erreiari dagokionez. Badakigu batzutan ezkerreko erreia elur asko egiten duenean, pazientzia pixka bat izan behar da garbitzeko, eta hor gidariek ezkerretik jarraitzen bali badute, berdina gertatzen zaigu, kamioilariekin bezala.
ezin dutela pasa azkenean larrialdetako ibilgailuek, ezin dutela pasa ez da ere elurra kentzeko makinek, eta nik uste dut hor pixkat ardurarekin jokatu behar dugula gidari guztiak. Hori baita ere beti esaten dugu urtero, baina ez dago soberan berriz ere gogoraraztea. Eta azkenik esateko gero Silbiak datu guztiak emango ditu, zenbaki guztiak eta zehaztuko du plan guztia, baina azaroaren 15ean hasiko da, neguko plana, urtero hasten den moduan, naiz eta aurten jada pixka bat aurreratu zaigun elurra, aurreko asteburuetan, eta ja martxan daukagun, baliabide guztiak martxan dauzkagun. Bueno, buenos días a todos. Como decía, el plan de vialidad invernal comenzará, como todos los años, a partir del 15 de noviembre hasta el 15 de abril. Y aunque este año ya hemos tenido ya la visita de las nieves y ya tenemos todos los recursos ya preparados, ¿no? Este año tenemos novedades en cuanto a que tenemos más medios para hacerle frente a la nieve y al hielo. Incorporamos desde Diputación Foral de Guipúzcoa 6 camiones más quitanieves, 3 en la zona de Urola-Deba, 2 más en la zona de Donostialdea y uno más, Donostialdea-Bidasoa, y uno más en Goierrialdea. Bidegi mantiene el mismo número de camiones para hacerle frente a la nieve en el territorio de Guipúzcoa. Y este incremento de camiones supone un incremento de 300.000 euros en el plan de vialidad invernal. En total, este año, el coste será de 2,8 millones de euros aproximadamente, dependiendo de la utilización de la sal. También vamos a tener, ya hemos construido un nuevo depósito de sal que supone 1 tonelada más de sal en ese depósito, valga la redundancia, 1.000 toneladas más en ese depósito de Andoain, y esto ha supuesto una inversión de 675.000 euros. En total, la inversión entre camiones y el depósito de sal serían casi 1 millón de euros más. Llamamiento especial que quiero hacer a los camioneros, como lo hacemos todos los años, que no se puede circular por el carril izquierdo, donde está señalizado, sobre todo en puertos, en situaciones, en zonas críticas y donde nieva mucho, está debidamente señalizado, y que, por favor, hacemos un llamamiento para que respeten esa señalización y dejen libre el carril izquierdo para que las máquinas quitanieves y también los vehículos de emergencias puedan trabajar sin tener ningún colapso al que hacer frente. Además de los camioneros, también quiero recordar a todos los conductores, evidentemente, que el carril izquierdo, cuando la vía está en situación complicada, hay que dejar libre la vía izquierda para que puedan trabajar en condiciones las máquinas quitanieves y los vehículos de emergencias. Yo creo que debemos apelar a la responsabilidad de todos los conductores, porque cuando las condiciones son adversas, por mucho que pongamos todos los medios a nuestro alcance, yo creo que requiere de cada uno de la responsabilidad de cada uno de nosotros y en la forma de actuar de cada uno de nosotros, en los que me incluyo yo, evidentemente. La Ertzaintza es la encargada de hacer cumplir la restricción de no circulación de los camiones por el carril izquierdo y, nosotros evidentemente estamos en completa coordinación con la Ertzaintza, e incluso a veces ocurre que, por ejemplo, en un puerto tengamos que hacer paradas técnicas, la Ertzaintza tenga que cortar durante unos minutos o durante 10-15 minutos para que nuestros medios puedan limpiar totalmente la calzada. Esto suele pasar cuando la nieve es muy abundante, pero suele haber situaciones de este tipo con paradas técnicas, y hay que tener un poco de paciencia. Estamos plenamente coordinados con ellos y, como he dicho, la Ertzaintza hará cumplir la prohibición de que los camiones no puedan ir por el carril izquierdo.
Y yo creo que, bueno, estos son los datos más importantes. Las novedades de este año en comparación con los años anteriores es el plan de vialidad invernal con más recursos de la historia de la Diputación. Y bueno, esto es fruto de una reflexión que hemos hecho a lo largo del año después de ver que el año pasado fue especialmente duro en cuanto a nieves y hielo y además la cota de nieve fue especialmente baja. Por eso hemos reforzado no solamente en puertos, sino que hemos reforzado también camiones quitanieves a nivel de cota cero en la costa, en la zona de costa. Y bueno, a partir de aquí ya Silviari emango diot hitza, beak esplikatuko dizue plan guztiaren berri. Kaixo, eskerrik asko. Bueno, neguko planak dauzke hiru helburu nagusi. Aurrenekoa da erabiltzaileen segurtasuna eta beraien erosotasuna bermatzea. Bigarrena, bueno, ahalik eta trafiko arinen lortzea, eguraldiaren arabera noski, eta errepide kategoriarekiko dagokion nivel zerbitzua eman. Eta hirugarrenez, eta baino ez horregatik garrantzi gutxiagoarekin, da errepideen hondatzea ekidin eta murriztu. Dakigu gatzak eta makinek errepideak hondatzen dituztela, plana diseinatuta dago hori ahalik eta gutxien gertatu dadin. Esan bezala, datorren astean hasten da, azaroak 15ean, bukatzen da apirilak 15ean, da eguraldiaren arabera eta elurraren arabera plan aktibatzen da, eta fase diferentekin. Plana guk medioak jartzen ditugu, baliabideak jartzen ditugu, baina plana Eusko Jaurlaritzak aktibatzen du. Eusko Jaurlaritzak bere trafiko zuzendaritzaren bitartez, da beste erakundeak planaren barnean gauden erakunde guztiak koordinatzen dituen erakundea. Hor gaude 3 aldundiak, gu aldundia barruan, Gipuzkoako aldundia bezala, gaude suhiltzaileak bide azpiegiritutako departamentua eta bidegi, gero daude Arabako aldundia, Bizkaiko aldundia, Nafarroko gobernuarekin ere koordinatzen gara, baina deialdi guzti horiek egiten ditu Eusko Jaurlaritzak. Datutan, azkar jungonez, diputatuak ja eman ditu, baina 84 edukiko ditugu aurten, danak bere pala eta gatza kargatzeko makinarekin, eta geolokalizatutak. Jakingo dugu momentu oro, kamioiak nun dauden, kontrol zentrutik. Gero, 38 silo eta biltegiak, hor diputatuak komentatuen duen bezala, aurten berrikuntza bezala daukegu Andoaingo biltegia, hor ikusten dezue, gure basean egindako edifizio berria, eta horrek ekartzen diguna da 1000 tona gehiago eduki ahal izatea gatzarena. Eta gero, hau da, zenbakiak pixkat banatuta, Gipuzkoako Foru Aldundiak gure planean dauzkegun zeine dauzken gauza bakoitzak, gu bide azpiegiturak 56 kamio jarriko ditu, bidegik 20, 12 AP 8 eta 8 AP baterako, eta suhiltzaileek 8. Gero biltegiak 38 horietatik 27 daude Gipuzkoako departamentuak kudeatzen dituen errepideetan, bidegik 11 ditu, totalen 9.700 tona gatza biltzeko kapazitatea daukagu. Eta hontaz gain, daukagu eskualdeetan eguraldia iragartzeko sistema. Honek egiten duena da, Euskalmeteko iragarpena hartzen da oinarritzat, horrekin Eusko Jaurlaritzak aktibatzen ditu fase diferenteak, eta guk baita hori hartzen dugu oinarritzat. Baina iragarpen horri gehitzen zaizkio guk gure errepidetan dazkegun estazio meteorologikoen datuak. Eta horrek errezten du datu zehatzagok eukitzea eskualdeka, eta gainera epe laburrago batean, ze datu horiek dira realak momentu horietan. Eta horrek laguntzen digu erabaki bizkorragoak eta zehatzagoak hartzen zona bakoitzeko. Bi onura dauzken noski, zerbitzua hobe ematen dugula eta baita baliabidea efizienteagoak garela baliabideak erabiltzerakoan. Eta horrek ere ekartzen du kalte gutxigo egitea errepidearengan.
Bueno, eskualdeka, gu daukagu nola antolatuta gauden. Gipuzkoa 3 eskualdetan banatzen dugu, alde batetik daukagu Goierri eta Tolosaldea, beste alde batetik Urola Deba eta beste alde batetik Bidasoa, Oarso eta Donostialdea. Aparte, utzita AP8 eta AP1 erabiltzen duna, kudeatzen ditula bidegik. Zona horietan, hor ikusten dituzue, zein diren puntu beroenak esan dezakegu, elurraren aldetik, zeintzuk behar dituzte arreta gehiago, mendiko edo kota gehiago dauketelako, altuera gehiago dauketelako. Edo deielako kapazitate handiko errepideak eta erabiltzaile asko daudelako eta arreta gehiago behar dutelako. Goierri aldean, klaro dagoela N1, Etxegaratetik Andoainean, A15 Andoaindik Nafarro aldea, eta hoia Gipuzko guztin sare lokala da, 2. mailako sarea deitzen diguna, normalen mendiko errepideak izaten dira eta hoiek beti dauzkate beharrak. Bidasoako zonalde, N1 eta A15 baita, gelditzen diren zatietan, eta gero Bidasoaldeko errepidek kota gutxigo daukate, baina badaude baita kotako edo mendigainak, adibidez Gaintzurizketa edo N121 Nafarro aldea juten dana. Eta gero Urola Deban, hoi da ez dauzke igual horren beste kapazitatea handiko errepideak, baina dauzke errepide garrantzitsuak nukleo diferenteak konektatzen dituna eta oso garrantzitsua direla mugikortasunerako. Hor dauzkegu Arlaban, Leizgatzaga, Deskarga, Kanpazar, Elgeta, Azkarate, portu pilo bat, zonalde hortan daude. Esan dudan bezala, AP8 eta AP1 bidegi kudeatzen ditu. AP1 dana errepide guztia esan dezakegu dela kotarekin, eta hor dana dago afektatuta lurrengatik, eta AP8 batez ere Orioko gaina, Oiartzun eta Itziarko gainean. Eta kamioiak horre egoten dira normalen itxoiten elurra hastea. Eta gero suhiltzaileak sare guztian daude, eta suhiltzaile lana batez ere beraie dauzketen kamioiengatik oso egokiak dira sare lokalean ibiltzeko, sare grisean, eta baita ospitaletako sarrerak eta irterak hori bermatzeko eta ziurroteko edo zen ospitalea nahi duna sartu daitekela. Aktibazioak, 2 fase diferentea daude. Esan dudan bezala Eusko Jaurlaritzak aktibatzen ditu, iragarpenaren arabera, eta aurrenekoa da informazio eta jarraipen fasea. Hau da, ikusten duguna elurra egin dezakela, baina gaude atentos, prestatuta, ze gertatzen den, baina oraindik baliabideak errepidera dara gabe. Eta bigarrena da fase operatiboa. Hoi da, ja, elurra egin behar duna eta baliabideak errepidera ateratzen ditugunak. Hoi da, Jaurlaritzak operatiboa, Foru Aldundiak, kamioiak errepidera, baliabideak errepidera. Eta diputatuak komentatu den bezala, hor dauzkegu koordinazio erramienta bat Eusko Jaurlaritzarekin, Ertzaintzarekin batez ere, oso ondo funtzionatzen duna, dela koordinazio guneak, dauzkegu batez ere 3 errepidetan, dela N1, A15 eta AP1, eta horre egoten dira bertan, errepide bertan, aldundiko teknikari bat eta ertzaina bat. Daude bertan errepidea bigilatzen, ikusten, nola dagoen errepidea, erabakiak ahalik eta azkarren hartzeko. Diputatuak esan duen bezala, behar baldin bada trafikoa etetea 10 minutuz ordularden batez makinak azkarrago lan egin dezaten eta azkarrago garbitzeko, moztu egiten dute. Eta bertan daude erabaki hori hartzeko. Oso ondo funtzionatzen du. Operatiboan sartzen garenean, Eusko Jaurlaritzak da fase operatiboa, guk 6 fase diferente dauzkagu, desberdinak. Hori egiten dugu, elurra nun egin behar donaren arabera, gu jakiteko zenbat kamioi atera behar ditugun eta ze errepidetatik joan behar dira. Orduan, fase hori dira aurrenekoa da prebentzioa, hori da izotza aurre ikusita dagoenean gatza botatzeko batez ere, eta gero dauzkegu arrisku mailak edo batetik, zerotik lauea. Eta hori da, kota segun elur maila nun egon behar den arabera, zerotik lauea banatzen dugu. 700 metrotatik gora, 0. 700 da 500 tartean, 1. 500 da 300 artean, 2. 300 eta 50 artean, 3, eta ja itxasora iristen danen, hoi da 4. Nibel horiek egiten dutena esan dudan bezala da,
zenbat kamioi, maila nun dagoen, zenbat kamioi ateratzen joan behar naizen, eta ze errepidetatik ibili behar diren, errepiden kotaren arabera. Eta, bukatzeko, jakin dezazuen, daola beste erramienta bat planaren barnean, dala krisi maila, eta krisi maila da beste gauza bat Eusko Jaurlaritzak koordinatzen duna, baino erakunde guztiak barnean gaudena eta konbokatzen duna ikusten donen, horri ikuspena, iragarpena izan daitekela zaila, egoera zaila, edo oso luze joan daitekela, edo elur asko, edo, segun eta iragarpena zein den, beraiek erabakitzen dute krisi maila hori konbokatzea. Arrera joten gea planaen gauden erakunde guztik, esan duen bezala foru aldundiak, sosdeiak, osakidetza ere egun daiteke, erakunde guztiak, afektatutak izan gaitezkenak elurraren gatik. Eta, konbokatzen da, segun eta iraupena zenbatekoa izango da, erabakitzen da noizero, ze maiztasunarekin konbokatzen da mai hori, eta aztertzen dana da errepideetako egoera, eta noraka joan daitekeen episodio hori, elurretako episodio hori. Horren arabera, erabakiak hartzen dira, nola kudeatu egoera. Eta hori da dana. Eskerrik asko. Esta información se os enviará también en castellano, toda la presentación con todo lo que acaba de detallar Silvia. Orain, si ahora queréis hacer alguna pregunta, galderarik badago. El preventivo, para hielo. No, perdón, el preventivo es 1 y el 0 es para más de 700 metros. Entonces, es que aquí pone que se activará el riesgo 0 cuando hay una previsión de niveles, o sea que aunque haya previsión de niveles 700, ¿se va a activar como si estuviera a nivel de costa? No. Los riesgos lo que funcionan es, claro, nosotros tenemos las carreteras están entre la más alta en 650, por ahí, 600 y pico. Entonces, lo que hacemos con el riesgo 0 es prepararnos por si la cota de nieve baja, porque realmente a 700 metros no sé si hay 1 kilómetro en una carretera. Entonces, con los riesgos estos, los niveles que hemos definido, lo que decidimos es, si la cota va a estar en 600, yo activo el riesgo 1, que está entre 500 y 700, y eso digo, sé qué carreteras están en esas cotas y sé qué camiones tienen que ir a esas carreteras. Entonces, por eso lo dividimos en esos niveles, porque a medida que la cota va bajando, van entrando más carreteras y va haciendo falta más medios. Entonces, el 0 es a partir de 700. Y luego ya, pues el 1, como he dicho, en 700, 500, y ya a medida que va bajando la cota, va subiendo el nivel de riesgo. Entonces, ¿eso es lo que aquí se refiere? ¿Se han bajado las cotas de riesgo? A 700. Sí, no, respecto al año pasado lo que teníamos era el riesgo 0 eran 800. Pero eso, lo hemos bajado a 700 también para coordinarnos mejor con las previsiones del Gobierno vasco, porque el Gobierno vasco activa el plan de vialidad invernal con cota 700. Entonces, a veces había ahí algún poco de disparidad, nosotros 800, ellos 700, lo hemos revisado para estar más coordinados, mejor, para tenerlo más claro. Ikamika bat, alegia, eten egin zala, hango trafikoa eta etzela erabaki ona izan eta bartabar. Ez dakite hori saiesteko asmoa duzuen aurten, alakorik gertatu dadin, hori da galderetako bat, gero gehiago ditut. Bai, Silviak esan duen, errepide batzuetan hor dauzkagun posto emando edo antzeko horiek izaten dira leku jakin batzutan, ez daude errepide guztietan, batez ere portuetan, 15ean, AP batean, bai. AP 8an ustet izan zalaura, eta hor trafiko erabakiak, kudeaketa hori ertzaintzak hartzen ditu. Guk, koordinatzen gara errepidearen egoeraren arabera ze baliabideak eta ze garbitu behar dan, eta horri buruz koordinatzen gara, baina gero trafikoaren kudeaketaren erabakiak ertzaintzak hartzen ditu. Hor ikamikaik eta ezin dugu euki, eta etzan ikamikarik izan, nik uste dut, egia da, jendeak bere desadostasuna edo sufritu egin zuela momentu batean, ez dakit nola esan,
egoera bat, baina nik ez dut gogoratzen orain garbi, ez dakit zehazki zer buruz ari zara, baina gogoratzen dudana da, bai hor egontziala episodio jakin batzuk, txingorra, kaskabarra, eta holako episodio puntual batzuk, eta horrek bapatian errepide guztia ezikintzen dut, eta hor makinak eta pasatzea ez da hain erresa, ez? Ez da momentu batean ez da garbitzen hori. Ordu momentu batean ertzaintzak hartu behar ditu erabakiak, trafiko erabaki batzuk. Nik uste horri buruz hariko zinela, ez? Baina ikamikaik ez genuen izan, nik uste izan zela egoera puntual batzuk, aurre egin behar zaie egoera horiei, eta ez dira bapatean konpontzen, eta azten dira momentu horietan batez ere txingorrarekin esaten dute, azten dira ibilgailuak patinatzen, eta kontu zibili beharra dago, eta ertzaintzak erabakiak hartu behar ditu, trafikoak nola desbideratu, batzutan, hobeto hartzen dira erabakiak, bai beraiek eta bai guk beste batzutan, esain ondo, baina nik uste horiek izan ziela momentu puntual batzuk, eta batez ere txingorrari lotuta. Haien eskutikan izan ziren. Gero, hauenei iazkora begira eta hurrengoa ere hala da, kamioizalei egin diezue bereziki deia, alegia kontu duk ezaten eta legea bete dezaten, baina etxegaraten gertatutakoa, edo etxegaraten nuen esan berdan bezala, iaz gertatutakoa gertatu ezadin, beste erabakirik hartu dezue? Guk beste erabakirik ez, guk esaten dugu, guk seinaleak jarrita daude lehengo urtean, aurreko urteetan zeuden bezala exe. Debeku hori bazegoen aurretik ere. Baina guk lehengo urtean bai izan genitun egun pare bat, nahiko komplikatuak, ez zutelako errespetatu, kamioi batzuk ez zutelako, gehienek errespetatzen dute, esan behar daukat, baina batzuk ez zuten errespetatu eta oztopatu egin zuten. Erabaki desberdinak, guk medio gehiago jarri ditugu, baina lehen esan dudan bezala, naiz eta medio gehiago jarri, ez baldin bada errespetatzen debeku hori, alperrik egia. Ezin degulako behar bezala lanik egin. Eta behar bada refortzatu ditugu ertzaintzarekin batera koordinatzeko postu horiek, ez? Silbiak aipatu ditun posto de mando edo gure teknikaria eta ertzaintzak bertan egotea behar bada hori pixka refortzatu dugu. Koordinazio hori hobea izan dadin eta erabakiak azkarrago hartu ditzagun. Autopista isuna jarriko diela iragarri du, iazko gertatzen badira, pilak eta haiek eta bar, ez dakite zuen mende dauden autopistatan alako zerarik baduzuen, erabakirik hartzeko asmorik? Guk ez ditugu isunak jartzen, hori trafiko zuzendaritzaren esku dago, ertzaintzaren eskuetan dago trafiko isunak ipintzea. Horrexei beharko etia. Bai, esan duzu historikoki zera baliapide gehien aurten erabiliko dituzu. Hori euskaraz ez duzu esan horrela inportaz bazaizu. Alegia, iazkoari begira, iazko datuak eta kota jeitsiera kontutan hartuta, eskerrik asko. Aurtengo baliabideak, esan dudan bezala, gehitu egingo dira. Gehitu dira 6 kamioi gehiago, gatz depositua ere berri egin dugu 1000 tona gehiago sartzeko. Aurtengoa da, historikoki, inbertsiorik handiena. Neguko planean, Gipuzkoan egin dugun inbertsiorik handiena. A mí no me ha quedado claro del todo en qué momento se activa el plan de vialidad invernal. O sea, cuando hay avisos por debajo de los 1000 metros de nieve o de 700. El aviso en fase operativa, en fase operativa es por debajo de 700. En fase operativa, con los medios en la cartera es por debajo de 700 para abajo. Entre 1000 y 700 suele ser en fase de seguimiento, de información y seguimiento, de estar preparados para ver qué es lo que pasa y si llega a 700 activar. Pero el activo en operativo es con 700 para abajo. Galderaren bat gehiago, alguna otra pregunta? Eskerrik asko etortzeagatik.